Donostiako nazioarteko zinemaldia, goza ezazu izarren glamurraz. Irailero gisa Donostiako nazioarteko zinemaldia ospatzen dela eta 7. artea da protagonista Euskadin. Ekimen kultural honi esker pantaila handiko izarrek beraien glamurra zabaltzen dute, Kantauri itsaso aldamenean dagoen hiri eder honetako bazter guztietan. Izan ere zinemaldia Europako jaialdi ospetsuenetakoa da, Cannes, Veneziako Mostra eta Berlineko Berlinalerekin batera. Mende erdi baino gehiagoko bizitzan garrantzia handiko nazioarteko estreinaldien agertoki izan da, besteak beste, Vertigo eta North by Northwestena, Woody Allenen Melinda eta Vicky Cristina Barcelonarena edo Star Warsen sagarena. Urtero zinemaldiak zinemagintzaren pertsona ospetsuetako baten ibilbide profesionala saritu asmoz, Donostia saria ematen du. Zeluloidearen amika izarrek jaso du aipatu saria. Julia Roberts, Gregory Peck, John Malkovich, Woody Allen edo Antonio Banderasek besteak beste. Jaialdiak iraun bitartean izarrak Donostiar bilakatzen dira, kalean bertan hiriaren edertasunaz gozatzen ikusi daitezkeelako. Azken urteetan, zinemaldia garai berrietara egokitu da, nazioarteko kalitatezko zinemagintza independientea, publikoarentzat ezagunak diren aktore eta zuzendarien presentzia handiagorekin bateratuz. Horrela jaialdiak sail ofizialaz gain, Zabaltegi, Horizontes Latinos, Made in Spain edo Zinemira sailak ere baditu. Hauek nazioarteko eta Espainiako gaurkotasun zinematografikoen egoera eskaintzen dute. Nabarmendu beharreko beste berrikuntza Anoetako belodromoan programatuko diren pelikuletan oinarritzen da. Izan ere, 3 dimentsiotako proiekzioak ikusteko areto erraldoi bilakatuko da. Jaialdiak iraun bitartean, Eusko Jaurlaritzak Euskadi eta Euskaldunon izaera zabaltzen duen kazetari bati ematen dio saria. Jaialdiaren ohiko gune garrantzitsuak Kursal jauregia, Victoria Eugenia antzokia eta Maria Cristina hotela dira. Kursal jauregia jaialdiaren epizentroa da, bertan ospatzen dira inaugurazio eta amaiera emanaldiak, sail ofizialeko pelikulak eskaintzeaz gain. Victoria Eugenia antzokia 1912an erekia Kursal jauregia ereki zen arte, 1989an, jaialdiaren egoitza nagusia izan zen. Glamurrez gainezke egon den eta dagoen eraikin honek, urtean zehar hainbat balet eta antzerki espektakulu, ikuskizun musikal eta zinematografiko hartzen ditu. Ezin dugu alde batera utzi luxu handiko Maria Cristina hotela, aintzinako hotela, bertan hartzen dute ostatu jaialdira hurbiltzen diren izarrak.